Lameratik aterata, ibilaldi gidatua egingo da San Andres urtegira. 11 laurden gutxitan, uraren aldeko herri-krosa egingo da, eta ikasleak eta gainontzekoek parte hartzeko aukera izango dute. Kros hori Bermeoko atletismo taldearen laguntzagaz antolatzen ari gara. 11etan txikientzat, nagusiagoentzat, zein herri-krosa egin dutenentzat txokolatada hasiko da Bermeoko herritar talde baten eskutik. 11:30 kalejira Zipristinekin eta irrien lagunekin batera. 12:30 flash mobaren grabaketa. Flash mobeko argazkia euskiz, Kensazpi eta 22 metro karratuko taldeko kideek Busturialdeko urari eskainita sortu dutena da. Busturialdeko ikastetxe guztietan flash moba ensaiatzen dabiltza, baina ikasle ez den herritar orori ere flash mobean parte hartzeko deia luzatzen diogu. Dantza ikasteko bideoa gure webgunean jarrita dago. Egunari amaiera emateko, ordu batetan ekitaldia egongo da. Bertan sarituko dira argazki lehiaketako irabazleak, eta ikastetxe bakoitzari ere diplomatxo bat emango diogu beraiek osatutako uraren gutunarekin. Beste hainbat kontu ere izango dira. Bestalde, aipatu